denboraldiaren azkenengo saioa izango da, eta horretarako gonbidatu nahi izan ditugu oso gertuko 3 zinemagile, gidoilari, zuzendari, bertan dauzkazue, eta oso labur, baina egin beharko dizuet aurkezpentxo bat, denek ezagutzen zaituztenez, pare bat hitz bakarrik. Hemen txauzkagu Aitor Arregi, Jon Garaino eta Jose Mari Goenaga, eta hitz bakarrean esan da Moriarty produkzioak bezala ere aurkeztu halko genituzke gaur. Esan bezala, zinemagileak, zuzendariak, gidoilariak izan dira, elkarlanean egin izan dute lan urte luzeetan zehar. 2001 urtean, gutxi gora bera buelta horretan okerrez banago, sortu zenuten Moriarty produkzioak taldea zuek eta beste ekide batzuek ere bai, izan zineten bertan. Eta ordutik oso ibilbide oparoa, horren adibide dira danok ezagutzen ditugun lan asko ezta. Aipatzearren batzuk, agian entzutetzuenak direnak, 80 egunean, Loreak, Handia, La Trinchera Infinita ditugu, horiek fikziozko lanak dira, baina horrez gain dokumentalgintzan eta labur metraiak egiten ere aritu zarete, eta gaur horri buruz hitz egiteko parada izango dugu. Esan gabe doa Euskal Zinemagintza garaikidearen erreferente bilakatu direla, behintzat zinemagile barriontzako horrela da. Eta egia da orain erronka berriak aur hartzen ari zaretela eta amaitzear edo horrek iduzue azkenengo erronka Balentziaga zuen lehenengo telesaia eta horri buruz ere gaur hitz egiteko gonbita egin nahi genizuen. Baina, hasiko gara hastapenetatik agian, ez? Justo orain honen komentatzen barre artean, ze badaude 3 pieza labur, mikro labur deitzen direnak edo, 2000 urtean, 2001 urtean zuek egindakoak, eta ikusten dituzuen aurpegi urduriak. Ez dakit harinago hitz batzuk edo hitz egin nahi duzuen, baina aprobat planteatzen izuen gaurko saioa hastea danok zinemagile izatea, zinemagile bazineten ikasleak agian gehiago, garai horietan ez, danok eukitzen ditugu sukar batzuk edo ez, segaitik zinemagile izan, ze obsesio txiki, ze gogo sortzeko, ze bilaketa zen euskaten ez, eta horri buruz hitz egiteko parada eman nahi nizuenez, ez dakit gogoan dauzkazuen ez, garai hartako nahi horiek, bilaketa horiek, oraindik zuekin dauzkazuen, elkar kontagiatu diren, ez dakit. Nik uste dut, kaixo, atzalde hondan, nik uste dut, elkar kontagiatu garela dudarik ez. Azkenen, hainbeste ordu pasatzen ditugu, hainbeste urtetan zehar, azkenian zukeren amaitze duzula, askotan, nahi lehen pelikula mota hori zitzaian hainbeste gustatzen da, baina gustatzen zait, eta hori da azkenien dagolako kutsaketa bat edo, ez? Zentzurik onenean esango genuke, pentsatzen duen zet, eta orduan hori dudabarik, baina nik hasierari begira, nik ez neukan garbi ezer. Garbi neukan gauza bakarra zan, zinema ikusten vibratu genuela, hola esan. Baina ez da pixka jartzearen en plan niño la posguerra, baina egia da, ni, nator oinatitik, internet aurreko garai batetik holaxe esan da, eta zinema ikuste zenun, zinean edo bideklub batian, eta etzagun beste gauza aukera asko gehiago. Eta nik nabaitzen nuen, konparatuta nelagunei ikusatzen zitzaiela eta hori, haiek urrengo guneako astuta zeukatela behin buruan edo ikusi zuten pelikula hori, eta gehatu hitz zitzaiela, eta nahi dula gehiago hitz egin hontaz, eta ja bota hitz zioten alde bat, utziazu, ja pelikula hori amortitzatu dago, ez? Eta horrekin, ni, bultzada horrekin jurintzan zaro bera, nik ez nukan ideiarik ere zineai buruz, nekien gauza bakar, nik uste nukana zan buruan datuak, enziklopediko samarra nahiz gauza batzukin, gehiago da gutxiago, baina pelikula hau hindu honek, beste hau egin du honek, ez nekien ezer gehiago, ez nekien zer zan plano bat, kontraplano bat, nola antolatzen zan rodaje bat, ez nukan ideiarik ere ez. Eta orduan, zaroben apuntatu nintzen, nahi nulako, pixkat kanalizatu, zenukan, ez dakit, zukar hori da nun baitetik,
eta tipiko Donostitik zabiltzela kalean ikustezu. Sarobe Zinema, ez dakizei, kasturtea, eta puntatuko naiz. Eta hor elkartu ginen, eta ni nentoren guzti horrekin, eta zerotik abiatzen nintzen sentsazio batekin, ez? Eta nik sentsazio daukat, zuriari helduta, noski joaten zaizula pixkat kapa batzuk eta bestatzuk egiten, eta orduan hasierako hori evoluzionatzen dula, baina baita, eta oin ikusiko dugu laburrak, baita sentsazio daukazu, eta ostras, Jonek lehen komentatzen, eske gure laburrak oso gu gara, gaur egun ere, bai. Osea, ondela 20 urteko laburrak oso gu gara, orduan zerbait gelditzen da, eta bakoitzaren garri hori hortxe dago, ez? Bueno, horraino esango nizuken, Bai, ez dakitzuek bestera batera bizi zenuten garai hori, bera entziklopedia batzan nora iritsi zenean, zuek ze... Entziklopedia kutre bat, Bueno, ez zen plan... Baina datuei eta memoria horri garrantzia ematen zeniola, ez? Eta baliatzen zenuela zure lanean hori. Neria pixkat zentzu batean bai izan da antzeko, ze baita ere kontuatu nintzen momentutik aurrea, bazen itzalaia oso gaztetik bakarrik zinera juten. Lagunek eta etziatarako segitzen, ezta? Eta hori egia da, orduan betianik gustatu zain zaitazko zinea, telebista ere asko ikusten nun, eta, bueno, eran zine komertziala, eta gero beti izan duen, niretzako izan zela oso momentu garrantzitsua Donostiako zinemaldia, ze gazte paimaikide bezala joan nintzen, hasi nintzen, bertan, urte mordo bat initun, eta, bueno, bernitunak baino gehiago, ze azkenean hau ere esan nun publikoki, faltsifikatu nun, ja garaiez, kanpoan egonean faltsifikatu nun txartela jarraitzen izateko gaiztain paimaikide. Eta hornik, bai deskubritu nula, zine mota bat, oso deigarria egiten zitzaidan, ezta? Nire gelakideak eta aspergarria egiten zitzaidan zine hori, niri deigarria egiten zitzaidan, ezta? Baita ere, Jose Mariekin askotan komentatu du, 8. 7. mailan ginean edo, ni, gazteagoa zea, Hitchcocken ziklo bat bota zuten telebistan, eta hori izan zen oso deigarria. Eta hori da ikusle bezala, eta gero, egile bezala edo, ni bai kamera bat genuen etxean, eta orduan kamera horrekin jolasean ibiltzen nintzen. Orduan, aspertutan egonean, grabatzen nituen eta editatzen nituen, korto moduko batzuk. Kortoa igual hitza handiegia gelditzen da, gehienetan zian oso, egia esan, gero, ikusiko zuten kortoare sartu daiteke talde txortan oso existentzialistak, experimentalak, momentu hortan sasi filosofoiko kutreak baitare, baina hori gustatzen zitzaidan, eta holan ebilen gauza horiek egiten, eta gero Larrotxen sartu nintzen, gero unibertsitatean ere korton bat edo beste egin nun, Erasmusen egon nintzen eta horre egin nun zerbait, orduan zerbait eginen nintzen, zerbait juna horretik. Baina bai dagia, gero Saroben hauek ezagututa eta beste erabateko produziak edo egiten hasi nintzela. Ez dakit, beti narratiboak esango nuke, ez dakit, pixkat gehiago historietan zentratzen edo. Hor badago, ez dakit hitz egiten duzunean, lotxa puntu bat edo lako, intimidadearen zera nik errebindikatu egiten dut, lan esan duzuen bezala, hor badaude gaur egun egiten duzuen lanen oinarriare hor badago, eta horregatik gaude gaur hemen, ez dakit? Ez dakit, espektatiba altuegiak jartzen ezote gauden korta hauetan. Netzako gila esan, Aitorrek esan du moduan, korta hauek genitun betakan batean galduta, eta komentatu zen unean, digitalizatu genitun, eta hauek justo oporretan zeuden, eta nik eskatu nuen digitalizatzea, eta ikusi netunean, esan, oso txarra dia kortoak, ala dialako. Bueno, zurea ondo dago, Aitor. Aitorrena ondo dago. Danak duina dira. Bueno, duina dira, ez dakit. Baina bai egia da, nik ikustetela Aitorren kortoan Aitor, Jose Marien kortoan ikusten dut Jose Mari erabat, eta nire ikusten den nire burua. Bai, egia da. Bueno, ez da gita, aurkeztu nahi dituzu me bai zugagian... ez nire situazioa edo ontan hasi nintzanean pixkat Aitorren antzekua zan ere, bai. Ikusle moduan zinema asko gustatzen zitzaidan.
Eta egia esan, ez dakit, nik uste gero ere, memoria ere, bueno, gauzak aldatu egiten ditu, ez? Egia da, orain gogoratzen detela, pues, nik uste, saroen sartu aurretikan, bai egin nitula, igual, edo bai erosi nitula liburu batzuk, ez? Ba, manual del guionista, edo lakoak, ez? Ez dakit ze puntutaino irakurri nitun edo ez, baina bai, bazeola behintzat interes bat, ez? Eta nik enpresaritza ikasi nun, gero praktikak egin, eta esan, bueno, jende asko gero egiten zuen master moduko bat, ez, enpresaritza amaitzeakoan, eta zeuden bi aukera, edo zine eskolan apuntatu, ez, saroen edo master batian sartu, eta gero lana bilatu, ez. Eta, bueno, esan nien gurasoei, gustatuko litzaidake kurtso hau egitea, eta sartu nintzen, baina nik uste pixka bat kuriosidade moduan, ez, edo behintzat jakiteko zer dan zinema barrutik, ez. Segia da, orduraino, nik uste batez ere zala hori. Ez enziklopedia, baina bai, bueno, informazio zinematografikoa, ez, edo interesa gehiago, hori, eroste zenuen edo fotogramasa edo, eta, bueno, irakurtzen zenuen, eta bai, zenekien zein zan ze zuzendari, baina zinemaren edo ofizioa edo etzen ondo ezagutzen, ez? Egia da, zegoen horrere, bai, zuk esan dezu Hitchcocken zikloa, edo gero, Jose Luis Garziren Que grande es el cine ere, egia da hor, nolabait zinema beste modu batera ikusten edo ikasten zenula, ez? Edo, bai, beste modu batea sartze zinala. Baina nik ez nun sekula kamararik hartu, ez? Edo ez nun sekula gidoirik idatzi, saroben sartu arte, ez? Baina egia da, gero, ikuste dituzula, gaur ikusiko duguna izan zen, sarobe ondoren, orduan ez dakiz ze puntutaino dan, hontan hasi aurretiko zerbait, edo baina egia da hasi berria ginala, eta nik esan beharra dakat, bakarrikan ikusi detela nik zuzendutakoa, ze besteak, nahi nun sorpresa oain hartu, gaina batian, nire kortuan aitor da... Ez kontatzen. Bueno, bale, barkatu. Eta orduan, bueno, pues nada, nire oain ikusiko eta zein duten besteek. Bueno, hainbeste... Eta gero komentatuko dugu, ez? Hori da, hainbeste espektazio sortu ostean, izenburuak irakurriko dizkizuet, lehenengo. Aier te dejaré, Jose Mairegi Goenagak zuzendutakoa, uste dut orden honetan proiektatuko ditugula. Azken gau Amerikarra, Jon Garañorena, eta buklea Aitor Arregirena. Jetxingo gazta, ez da? Jetxi gaitezke? Bai, nahi baldin baduzue, zertatik ikusi. Ez dakit nahi dut. Barkatu. Hola, Eva. Spoiler. Gaina protagonistak. Orain bai, argiak alba ditugu jaitzik. Hola, Eva. Te escribo para decir que he decidido dejarte. Creo que dependo demasiado de ti y no quiero seguir así. Espero que sigamos siendo amigos.
Begiko erretinan sortzen den irudiak denbora tarte labur batez irauten du bertan. Fenomeno hori da zinematografiak sortzen duen ilusio optikoaren funtsa. Oso azkar egindako argazkiak ateratako abidera berean argiztatuz, irudia erretinatik desagertu baino lehen hurrengo irudia eratzen da, eta ikusmenak mugimendu jarraiaren sentsazioa jasotzen du. Gracias a Dios son más flexibles que los franceses. Han aceptado arriesgarse con nosotros. ¡Corten! ¡Por favor! ¡Por favor, atención! Abandonó a su familia. Abandonó 20 años de vida. ¡Corten! ¡Por favor! ¡Por favor, atención todo el mundo! Vamos a repetir la escena. No sé lo que ha pasado lo del metro, pero no ha salido tan bien como antes. Y ahora, pues, no ha salido como un médico. Me he casado con un hombre que es médico. ¿Y cómo es? Por favor, atención todo el mundo. Vamos a repetir la escena. No sé lo que ha pasado lo del metro, pero no ha salido tan bien como antes. Y ahora, pues, ha salido con 2 segundos de retraso. La acción prevista al fondo junto a la peluquería también se ha retrasado. Señores, dirigirse al restaurante, pero no la he visto. Tampoco ha pasado el ciclista. Bien, vamos a repetir. Vamos a repetir. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Ufa. Ikusi eta gero segi itxeiten, ezta? Hori da. Hau zetako aurkeztu zen. Hau zeta zezan.
Hau zen, webgune batean edo, bueno, zurea luzeagoa da. Nik uste dut gero hori ere oso zurea da, gero jonek egiten ditu montaje asko, Redux, Director's Cut, eta ez dakit. Eta zeberez, kortuak izan behar zuten minutu terdikoak, zan, ez dakit, webgune batean edo, lehiaketa bat, eta minutu terdiko kortuak, eta gero nola zegoen baita ere horre, Noto Film Fest, eta horrekoak. Horren aurretik zan. Oendikan sortu gabe zeon Noto Film Fest. Nik uste Noto Film Fest igual existitzen zala, ja. Bueno, ez dakit, baina gauza zan, lehiaketa honetan, kortuak behartzutela izan gehienez minutu terdikoak. Eta hori, eta hauek egin genituen. Eta zelan, komentari hori, pentsa zera egin zela aldatu den bestuarioa hori bat. Nik ikusi... Kredituak ere, aldatu dira. Nik ikusi beharra izan nun, beste biak bain ikusi ditut, aspaldi ez nitxula ikusten, eta nik zuzendutakoa ikusi nun atzo, eta ikusi beharra izan nun 3 aldiz, ze ez nun ulertzen. Eta nik horatzen naiz, bere garaian, korta egin genunean, nik nabaritzen nun jendeak ez zula ulertzen, baina hala ere, ni ziur neon ze kontatu nahi nun. Eta oain ikusten dut, eta hasi nintzen gidoia bilatzen ere esaten nun. Nik uste beste modu batera edo idatzi nula, zerbait bidean galdu zan, uste. Nik uste beste modu batera idatzi nula, eta gero, minutu terdikoa nola behartzun izan, azkenean, ez dakit, egin nun horrelako montaje paralelo bat edo, eta hau gehatu zen. Bai egin nahi nula, pixka bat, Aitorren tituloa hartuz, bukle moduko bat edo, osea, bateke bidaltzen zuen botila, besteak utzitako botila zen, baina nera berean, osea, bazeon horre rollo espazio-temporal imposible bat, ez? Bukle moduko bat. Baina, hala ere, nik uste dut hori, Aitorren kasuan, kortuan, ondo edo jarraitzen den zerbait da, eta kasu honetan ez da ulertzen. Bueno, pues ez dakit hori gatu zen. Nik aktore moduan ulertzen izun, ez duzen izunean. Pues tiene sentido. Jo, bai, horre... Ez que nik uste, bueno, ez que gidoia falta da, eta orduan ez dakit, nik horrela esan behar badet, bai nabaritzen dut adibidez, momentu horretan, idazten unia guztia, eta hori bai, igual gaur egun beste modu batera edo bada on zerbait da, esan nire egiteko moduan edo, saiatzen zea beti nolabait hortikan ateratzen, baina ikuspuntuaren edo ez dakit obsesioa da, baina beti idazten nituen lehendabiziko kortuak zian pixka bat Rashomon nabi, ez? Osea, oain hauk eta azten zinean idazten eta ez, lehendabizi erakusten dut honen ikuspuntua eta gero bestearena, ez? Eta horrelako tramak zian askotan ez dakit, ez da ere ez nitu nahin beste gidoi idatzi, baina pare batean edo bai ala izan zen, ez? Eta nik ez dakit honetan ere hasiera batean hori egiteko borondatea zegoen ere, bai. Dago, hori dago. Jodana zalantzan gartzen, no? Bai, ez nik egia esaten honean oso Josemari da. Oso Josemari ez dana gaur egungo ikuspuntutik, eta egia da, oso obsesionatu izan azkeneko urteetan, eta nik uste beti ea ulertzen den historia bat. Beti horrekin egon zera, oso. Baina ulertzen da kontatzen nahi gana, hau ez da ulertuko, eta hori da Josemari erabat, goitik bera, eta egia da, zaila da ulertzen. Bueno, nire defensan ez da ulertzen, ez da ere, baina, bai, hori da, eta gero dualidadea, baina ikuspuntua, Josemarin, tercero be, baina gero, film luzeetan ere bai, zuretik jaio dian proiektutan, Loreaken ikuspuntua superimportantea da, Trintxera Infinitan, beti dagoela ikuspuntua, garrantzi handia eman dioz ikuspuntuari, eta Aitorren kasuan ere nik uste oso Aitor dela, daka, txispa bat, Aitorrek beti eskasko askertzen den txispa bat, nire ustez, eta baita ere harridura munduarekiko, nola esateko. Gertatzen inguruanekiko harridura bat, edo zer gertatzen, eta hori hor dago, eta bere lan gehienetan. Eta nereak etzera ditzen. Nerea egia da baita ere esan dezuna, nire obsesio bat Redux berriz editatuko eta hobetuko eta aldatuko eta indala urte egindako gauza bat saiatuko naiz aldatzen gero niretzako izaten diela, aldaketa asko baino. Beste berzio bat sakan, honek, eta beste berzioan esplikatzen zen ahots batekin ze kontatu nahi nun.
Eta orduan da, pixkat da, azkenean gitzakiak dakagun akats horretatik, sortzen dela zinea bezalako gauza magiko bat, ezta? Eta orduan, gitzaki garatuago batek, Jose Mari zala, ja hilerik beharreztuna, ze azkenean gizakiek ja evoluzionatako gizakiek hilea galtzen juten geha, ezta? Orduan, gaitasun bat izango du, horrekin nintzen gogatzen. Hoi zan, historia. Horregatik rapatu zan elia? Pentsatze, igual, bai. Nik pertsonaiarako rapatu nintzen. Bai. Hori zan historia, eta gero, azkeneko versioan hori danak endunun, eta orduan hile gabe azaltzen da, eta baina bai dago, nire beste obsesio bat beti izan dela, beti formatua nola kontatu, ez da oso ondo ikusten, baina hor dago zinean kontatzen dana, baina Jose Mari Txuri-Beltzan dago, eta dago bideo formatuan esageratua, lineak ikusten dira, da pixka bat, digitala, analogikoa, gauza guztiak beti interesatu izan zaizkit asko, eta baita ere dago gauza bat, esan nola, ez dago, ikusti da lehenko nire, bakarrik nik, segurazki ni bakarrik ikusi, baina, nik ikusi eta zen, ez dago, gaixi, plano bat moztuta dagoela, esan, zu ikusten nahi zenean begiakin, efekto hori sortu nahian edo ez da joko bat ikuslearekin, nola, azkenean baita ere gertan zaizki, gauza ikusten zaizki. Eta gustatzen zitzaizkidan behar bada gehiago orduan, eta hori kontatu nahi nuen. Ez da egit, nik uste dut, hitz egin duzu eluzu, eta gero gaur kafe bat hartzen baduzu edo trago bat ostean jarraituko duzuela hemen ateratzen seguro. Baina, espimarratu nahi nuen edo bai kredituetan ez, eta kamara aurrean, danok agertzen sariela, eta hori badela apur bat Moriarty ezagutzen duguna edo ez, Moriarty definitzen duen modu bat ez, eta interesgarri eritu zaitzelan orain aipatzen egon zarete, honek txispa, honek ikuspuntua besteak ez, dela guretzako modu bat ere bai ulertzeko nor dagoen non egiten duzuen horretan, ez? Kredituetaz gain, gidoi horietan. Eta, nahiko nuke apur bat, ez, hitz egitea horri buruz, ez? Zelan definitu zaituen elkarrekin lan egite hori, kolaborazio horrek, azken urte hauetan, ez? Ikusten delako kreditu hauetan, baina Loreak baten kredituetan ere ageri delako, Xabier Berzosa bera ere askotan danetan agertzen dela uste dut. Eta buklean Josean dago, eta Joseanekin ere askotan lan egin dugu. Eta, Iñaki Diez agertzen da kamara bezala, eta gero normalean gure soinu burua da. Nik uste dut buklean Josean adibidez, efektuetan egoten dana. Amaitu genuen aurretik laburra, Nora Bixente, eta bere ala izan zen, ja hemen zaudela guazen egitea hau. Piskat, hola egiten, eta hor daun jente dena, batzuk mantendu dira, Iñaki Diez bat, hasieratik geu gaudena baita ez da logikamente, baina beste batzuk oso hasieran egon zian gurekin, eta beti favorezke zentzu horretan, baina aldi berien piskat ikustezu. Ni nintzen gogatzen gaur ikusi dut Xabier Berzosa agertzen zenik gure buklean. Nintzen gogatzen adidez. Eta, horrek bai erakusten du pixka. Uste askotan komentatu izan dugun zerbait dela, baina dinamika hori, itea batek lagundu aldu zuzendaritzen dago nien bestia, skript bezala, edo aktore bezala, edo tal, edo aktore bezala bakarrik hemen egon ginen, aktore protagonista moduan. Uste dute gero beste batzuten ez dugula... Garainokin du zeukan figurazio bat, ez baina lehenago zan, Nora Bixente. Baina, uste dut eukikula espentzia, esango da, uste dut gehiago ingo, eta, hola, dinamika hori edo gaur egun arte sortu da. Logikamente, junda jendia, jende berria sartzen, gu berdin mantendu gara, berdin zaten dut izenak, ikusten da ez gaudela berdin, baina inguruan eta ditugun erastun hori edo batzuk mantendu dira hasiera-hasieratik, beste batzuk sartzen joan dira, beste batzuk irten dira, baina beti pixkat gure artean dagoen kolaborazio hori edo zabaldu dugu, baita aldan neurria mentzet, konfiantzako jendia eta onan jendia eta jatorran jendiai hori importantia, pixkanak ikusten zait, porque azkenen giro on bateo sortzean nahi duzu rodaje batian, eta holaxe izan da pixkat hasierako hori mantentzia gertatzen dena, gero azkenien
musika taldi gertatzen zaiona, ez? Urte asko dela zenien, bizioak sortzen dira, haserreak sortzen dira, nekeak sortzen dira, eta zenez, Valentzia gontxa maitu dugu, gaude al limite, ez? Baina, gauza dira, gero galdetzen bauzu, egualateako zerbait, baina dinamika horrek ekarri gaitu honetara, osea, ulertzia, ez zaila desenten diken azken gau Amerikarra edo aierte jaretaz, saiatu behar zela alik eta alduzuna bentzet egiten, kolaboratzen horretan, eta besteak ere berdina ingo dutela, ez? Eta, porque azkenian zuk bakarrik ez duzu ingo hau. Eta, bueno, gero, ez dugu asko komentatu, Xabi Berzosak editatu zuen hau. Hasierako kortoetan Xabi zanen montadorea, normalean, guk korto hauek montatze egin nituen Larrotxenen, eta bertan zeon premier batean, ez? Premierra zan, ez? Eta... Ni flipatzen nuen Xabirekin, hostia, semakin. Kau, ze Xabik, bai, aurretikan, zu bezala edo, bai, Larrotxenen kurtsuak egindako bazan, eta kortoren bat ere egin zuen, gaina lekeiten irabazizun sariren bat, bazeukan bere bagajea, eta bai, montadorea beha. Zeukan bere bagajea eta zeukan bere kriterioa. Nik batez, hau, markatu da, baina bukle ikusten, abesti, bukarako abesti, zuk izazu, Rashomon wannabe da, Matrix wannabe, kutre de cojones, comienzo los 2000s, mola mogollón, Josia Menkotxea, tal no sé qué. Nik batez, Xabik, komentatu ziala, hau, bai, jarri hau, guai da hola. Nik batez, horrekin, eta Xabik zaten, esto muy bonito no es. Igual da, jarri, utzi hor. Eta, baseokan bere kriterioa. Mira, gero, gaur goizen ikusi, Xabik ere baduka bere mikrokortoa. Bai. Garrealizak enuen, horrengorako. Eta hori, tela. Bueno, Xabik eta... Xabirena ikustela, bai. Xabik eta Jorgek ere bai. Jorgek ere baduka. Ondiatuko dugu horrengo zikloan, bere jarrealizateko. Baina, bueno, ez dakit erantzun dugun zure galderari. Bai, bueno, aprobazan... Bai, pixkat nik uste gauzak jundiala bere tokia hartzen gure arteko lanian ere, ez? Aitorrek aipatzen zune pixkat nola jundan ez, jendea gehitzen eta bueno, ekipoa sortzen, ez? Baina gero gure arteko lana ere, pixkanaka egiten joan dan zerbait izan da, ez? Hasieran, nik uste lehendabiziko urteetan ez dakit ze puntutaino planteatuta zegoen biren artean zuzenduko genunik, eta gutxiagore hiruren artean, ez? Ze bakoitzak zuzentzen zuen bere kortua, baina, bueno, gero ja, pixkat formatu luzean hasi ginean, ez? Lehendabiziko dokumentaletan edo ja planteatzen zea, ez? Bueno, egon zan dokumental baitere, Jon Garañok bakarrikan zuzen duzuna, ez? Butan... Bai, baina bidez, Sakar Maraton, lehenago gara, 2002, harrik eta nik zuzen duguna. Baina, horren erabakia pixka bat izan zen, nolabait, ez dakit esan funtzionala, baina, bueno, lantalde batean gaude, eta, bueno, agian biren artean zuzentzea, hobeto, ez? Etzeon, momentu horretan nik uste, etzeola pretentsio autoral handiegirik, ez? Edo, gero, ja astentzea, ez da zu nolabait pretensioa autorala edo bilatze dezunik, baina bai astentzeala nolabait zure burua edo egiten dezun horretan edo rekonozitzen, ez? Eta alde hortatikan pentsatzen baita ere, bazoa zela horren kontzientzi bat edo garatzen, ez? Eta, baina hori garatzen da pixka bat gure arteko dinamika garatzen den neurrian, ez? Orduan, gure kontzientzia autorala iruditzen zait beti egon dela oso lotuta gure lan dinamika internoekin, ez? Orduan, iruditzen zait agian, egia da, gero horrelako kortoa jartzen ditugunean, gure burua edo rekonozitze dezula, baina ez dakize puntutaino garatu dugun edo bakoitzak bere kontzientzia autorala, ez dakit behar dan ere, agian ez da beharrezkoa, ez? Baina bai iruditzen zait azkenian, gure lan dinamikak edo eraman gaitula, nolabait lan egiten ditugun gauzak gure taldeko dinamikaren emaitza direla, ez? Baina egia da, horrela izan da, baita ere gure lan horietan, guztien gainetik nik uste badagoela taldearen ikuspuntu hori, ez da? Azkenean batu dugun gauza hori, masa hori edo. Baina
pelikulaten ikusten esatezu, sekuentzia hau, momentu hau, bai da oso arregi, oso Jose Mari, edo ez dakiz zer hori guk badakigu, barretik. Baina saiatzen gara horrek koherentzia bat izatea globalitatean. Ez igartzea, ez? Ez igartzea hori da. Guk behintzat hor gaudenok ez igartzea hori, ez? Bueno, galdetu nahi nizuen ere bai hor, jakin minetik apur bat, eta horrekoan hitz egiten egon ginenean, zuek badauzkazue, ibilbide luze honetan, proiektu oso pertsonalak izan direnak, batzuk igual batentzako gehiago, beste batzuk, baina gero ere, Moriarty produkzioentzako garrantzitsua dela esan zen idaten ez da, beste jatorri batzuetatik jaso dituzuen proposamenak batzutan, gonbitak, gero zuenak egin dituzuenak, batzutan enkarguak ere izan direnak, apur bat nahiko nuke hitz egin horri buruz, ez? Ezelan hasieratik ze garrantzi eduki zuten beste iturri batzuetatik, badira agian esaten zenuten gidoilari bezala aritu izan zinetela ITB-ko saio batzutarako urte luzeetan, ez? Edo ONG batek gonbidatzen zintuztela, ze garrantzi eduki zuten horrelako enkarguek garai horretan, eta horrek, ze forma hartzen joan izan diren, ez? Oreka hori. Hori guetzako izan da fundamentala, hori izan gure diru-sarrera, nagusia esango nuke, hasieran esaten dute, zuk egiten nahi zen itxun laburrak, baina diru-sarrerak etortzen zian, edo bideo korporatibo bat edo beste, asko ez diela izan, baina izan ziala, bere momentu importantiak izan ziala, edo baita animaziozko pelikulak, hor enkarguak izan zian, hor kodirekzio bat eskatzen zen, ez da, iruzoin da digulitunek hiru baino gehiago zituzten, baina gu tartean ginela 3 pelikula egin zituzten, eta hor 2 zuzendari behar zian, bat zan zuzendari teknikoa, animazioaz arduratzen dena, beste igual gehiago edukiaz, eta guri deitu ziguten edukiaren supervisio egiteko, ez? Gehi beste batean gidoi edazteko baita, supervisioaz gain, superklamen kasua Jose Mari egiten zuela. Eta horiek ez dira gure muinetik ateratzen, enkarguak dira, baina horrek bizirauteko eta ikasteko laguntzen dizu dudabarik. Nik uste dute hor oinarri bat jartzen dizulat, ulertzen duzunik hor ikasi nuen bastante storyboardaren asuntoa eta ze garrantzia animazio irudi realian dudabarik, baina animazioan storyboardik ez baukazu ez dago historiarik ez. Eta gero, EITB-ko gidoigintzako komentatzen lanak, Miluzen ibili ginen, Jose Mari eta biok gidoilari bezala, Jose Mari gehiago denbora gehiago zen, Jon gidoilari bezala sartu zen, eta gero koordinatzaile ibili zinen. Zuzendari orde. Bueno, horiek dira lanak, ez dianak gureak, berez, baina, azkenean, diru poltsa edo, nola edo, betetzeko, bizirauteko baliezuna, eta pixkanaka, egia da, aposte bat egin zala, momentu batetik aurrera, 80 egunenetik aurrera esango nuke ez da, guazen apostu hau egitea, ontatik bizitzeko gu nahi dugun proiektuak ateraz, osea, barrutik ateratzen den proiektu horietan zentratuta. Beste dana alde batera utzita alda neurrian, ze bestela gauza asko, fronte asko eta etza zentratzen. Eta, indar hartu zuen eta ondo jun zen ateratzen, baina beste hori gabe ez ginak planteatzen ibiliko. Eta gero enkarguek egon dira, zeak ez, loteria. Baina hori ja beranduago. Beranduago. Hori nahi komentatu ez, egon dira, ziera batean funtzio bat bete dute enkargu hauek, eta gero ostean ere iritsi dira, eta bai eskoa eman diezue, baina beste oreka bat bilatuz ez, agian beste arrazoa. Egia esan, editor esan du moduan, izan zen, aseran bizi irauteko egiten egitun lagun guzti horiek, betere, gidoiak eta formatuak eta beste produktora batzuentzat, eta 80 honekin hori dana itxi genuen, apostuen genuen, ondo atarri zitzaigun. Eta gero ja, ez dugu bai tarteka egiten genituen ONG-entzako eda bideo batzuk eta, baino gauza txikiak edo, eta bai euki genuela, anuntzio bat indegu bakarra, eta izan da loteriarena, bizkatarraroa da, baina horrela da. Eta, eskaini ziguten, eta egia esan, esperientzi bat izan zen guretzako, ez genuen inoz publizitatean lan egin, eta orduan publizitatean, bere garaian, interneterako eta gauzatxoren bat. Enkargo bat zukala, baina ez anuntzio, spot bat. Enkargoen artean bai ingenitu nola web horri baterako gauza batzuk, baina hori ja sartzen da gure azerako bizi iraupen horretan. Eta loteriarena izan zen, oso kuriosa guretzat, gidoia ja emanda dago, zuri zata izuten nola kontatu nahi duten,
zein izangoan estiloa, eta bai. zuk estilo horren barne, esatezuk, bueno, pues horrela egin dezakegu, horrela, adibidez, bai, baztanen egitearen aukera gurea izan zan hori, dekoratuak etorri dena gurea, baina bai nahi zutela, ja, nolabait, ideia hortze bereiena zan, ezta? Orduan, filmaketan, oso arraro egiten zitzaigun hasieran, karo, gogoituta gaude, guk ontzat ematen dugunean, ona da, ja. Osea, taldea urrungora joten da, ezta? Eta hemen plano bat botatzen genuen, toma bat, beste bat, hirugarrena, bueno, ondo do. Venga, beste atingo du baizpare, laugarrena, jazta, ezta, bakagu. Ez itxoin, guain, agentzikoak esan behar dute, gut, eitzen genuen, el bar. Bereek esan behar dute ona edo txarra dan. Eta orduan, beti, gehitzen zituzten bereek beste 2, 3 edo ez dakizen bat toma, ezta? Beste karpa baten zeuden. Gaina beste karpa batean zauden. Etzian gurekin, bereek zituzten bereik monitoreak eta Katerino behagoa zuten, baita ere. Eta, bai, orduan, aseran arraro egiten zen, baina gero ja sartu ginean dinamika hortan, ezta? Eta gutxi gora era, bueno, ulertu genuen nola zen, egia zen, bueno, tirabira etxon bat edo beste izan genuen, baina gutxi gora bera dinamika batea ohitu ginen eta egin genuen, ezta? Eta gero editzean ere berdina izan zen, osea, baita ere zuk proposatzen duzu gauza bat, baina bereiek esaten dute, aldatzen badugu, testak ezer, bueno, eta aldatzen duzu, eta aldatzen badugu, osea, eta orduan ez gaude hain ohitutak hortara, ezta? Hori torri zitzaigun oso ondo ja pixkat entrenatzeko, osea, sentazio bat sortzeko, rodatzen ari gara, porque segin dozen igual, 3 urte rodatu gabe zer. Trintxeria Infinita grabatu genuen 2018an, gero estrenatu zen 19an, baina 18an grabatu zen, eta loteriako iragarkia egin zen 2021 amaieran. Orduan, izan zian 3 urte baino gehiago rodatu gabe. Kau, eski hau pixkat arrarua da, ze normalean zu zaude inguratuta, adibidez, komentatzen genuna, ez? Oaindikan lan egiten dugu, ez? Hasieratikan edo gurekin hasi izan jende askorekin, ez? Edo batzuekin. Javi Agirre etze hona kortu hauetan, baina handikan gutxira hasi izan gurekin lanian, ez? Eta, karo, ikuste dituzu, ofizio bakoitzaren bideak oso desberdinak dira, ez? Javik ordundikan edo Iñaki Diez batek, bazakizen bat pelikula egin dituzten, ez? Baina pilo bat, eta guk bain ditu hori 4, 5, ez? Orduan, beraien esperientzia rodajean askoz ez handiagoa da, ez? Nik oroitzen dut, rodajean, osea, loteriako rodajean, zetozen hori, igual, 7 pelikula egitetik trintxeratik ona. Zeuden, osea, en forma, enchufadísimos, gauza hau bestietan, eta zu sentitzen zinean, como, ostras, enez, enteatzen ezertaz. Osea, pixkat, maratoi bat egitea nibiliko hazina zela, hau entrenatuta eta zu horrela zaude, korreka egitea. Noiz baita egindako maratoi bat, baina... Eta, jo, hor, osea, gero ja 3. egunerako rodajean ja gustotxo hartzen diozu, baina, ostras, nengoen sentsazio batekin ze galdu dugu bidean. Normala da. Bueno, eta hortik apur bat gerturatzen goaz gaurko beste gai garrantzitsu batera dela Valentziaga, ez? Izan da zuentzako lehenengo telesaia, onke gidoiak idazten eta arinago ibiliak zinen telebistarako ere. Bai, baina fikzioan egia da, telebistan ez genuela ez ere. Bai, proiektua garatu genituela, baina ez zian atera. Atera ez dian proiektua, bai, baina. Bai. Eta bai, hau izan zen Lourdes Iglesiasen proposamen bat izan zen, berak proiektu bat garatu bazekan, Valentziagari buruz, eta Xabiren atea jozun. Orduan Xabi komentatu zuen, bueno, Valentziaga, eta esatezu Valentziaga, baina berri zonekin, osea, baina zenbat aldiz entzun dugu edo. Ez, badaude nik uste dut Euskal Herrian pertsonaia eta gai batzuk, ez, beti agertzen dianak, ez? Guernica, Valentziaga, bueno, ez dakit, badaude. Agirre. Bai, eta orduan Valentziaga, eta... Baina ez dakit, Xabik ondo saldu zigun batzuei behintzat, ez dakit beste batzuei zain ondo, baina esan genuen, bueno, behintzat, momentu hartan zan pixkat gure izena jarri, ez, edo proiektua ja mugitzeko, ez, eta ze momentu hartan egia da, eginala Valentziagarekin batera, beste hainbat proiektu mugitzen, ez, baina netzan ez ateratzen, ez. Justu hau zan, pandemiaren 2. urtea edo, ez. Eta, bueno, gauza izan zen,
proiektua gero Disney Plus hasi behartzun Espainia mailan produzitzen, eta bertara iritsi izan proiektua. Sofia Fabregas pixka bat eramaten duna, ezagutzen gintuen baita ere, zebera Antena 3-etik etorria zen, eta hasiera batean La Trinchera Infinita, bueno, ez dakit noan, baina zunean pixkat Balenciaga eta guk zuzendua, eta esan zuten, proiektua interesatzen zaigu, ez? Pentsatzen etor badaudela baita ere faktore edo arrazoi batzuk, ez? Beraientzako edo interesgarria egiten dutena, ez, proiektua. Eta orduan izan zen, egun batetik bestera, ez, gu pentsatzen, hau bateatzen bada, izango da, hemendikan ez dakitzen batea, eta egun batetik bestera, berarekin zoom bat egin, eta nos interesa, chicos, esto, cuando tal, ez? Osea, izan zen oso, pum, zuzena, eta, eta ja hasi Lourdes eta gu hiruok elkartzen, eta, Lourdesek zekan pixka bat, eskema bat, baina guk behar genuen baita ere, gure aldetik zuzendari bezala, eta baita ere, gidoilari bezala, gurea egin ere bai, ez? Eta Lourdesekin batera, baina pixka bat guztion artean edo zerbait adostu. Eta hola hasi ginen, orduan egon ginen, ez dakitzen badenbora... Oso kuriosa izan zen prozesua, Trinchera Infinitatik loteria bitarteko tarte hortan lanean egon ginen, proiektuak garatzen, eta orduan hor kontatu genituen 8 proiektu desberdin genitula, pelikula eta serien artean. Eta batzuk leku askotan aurkeztuta. Adibidez, bagenuen proiektu bat ingelesez zana, eta estatuetako produktorekin ez dakit zenbat aldiz pitxatu genuen, aurkeztu genuen, baina eta orduan... Bai, zetarte horretan izan zen baita ere Trinchera Infinita izan zela Espainiko edo hautatua Oskarretarako. Eta orduan aprobetxatu zen hortarako, eta batzutan bazirudien baietz, ez dakit, hone bai interesa dauka, eta gero ez, eta bai, honekin bai, baina bere bilera bat ingo du besteakin, eta pila bat, ez da, holako pila batetan esplikatu, eta beste proiektu batzuk baita ere, eta hau, landu gabe zegoela, gutxi gara, ideia bat zegoen, eta baina besteak bezain beste garatuta, eta lehenengo bilera batean, bai, aurrera, eta orduan oso arraro egiten zitzaigun, ze pasada hemen, eta orduan aurreratu zituen Balenciaga gainontzeko proiektu guztiak. Eta bestei, ez dakit, eseskoa egin behar, edo aparkatu behar, hor daude. Baina hor daude, eta ateako, porque askotan gertatzen den gauza bada, batek ateatzeko beste lau bultzak ebili behar dira nola bai. Osea, hor egon behar dira. Eta batzuk beti eroringo dira betirako, beste batzuk igual emate dute hilda daudela eta berriz bertizten dira odo. Eta hori da dinamika gertatzen da, Balenciagan kasuen izan dena gauza bat inoiz gertatu zitzaigona. Osea, ez geneukan ezer, geneukan ezen karkasa bat. Balenciaga, gu, hasieran 8 ataleko, Lourdes 8 ataleko struktura bat zeukan, oin 6koa da, eta, zeuden hor atal bakoitzeko edo gai batzuk, baina dena zegoen egiteko. Eta Lourdesekin jarri ginen horretan, eta inoiz zitzaigu gertatu hori, argi berdea euki gauza batena ez dakiguna nuntz jongoan. Eta orduan, ez dakit urrengo 6 hilabeteako izan zian. Bai, ez ere, ze izan zen martxoan hasi, eta nik uste, behatzi hilabete, igual, abendu arte edo intensibo gidoiekin. Eta gero ja, intensibo gidoiekin, baina ja aztentzea baitere kastinekin. Dokumentazioa eta gidoiak, eta gero aztentzea, ja, kastinak edo egiten, ez? Eta hori hasi ginen, udazkenean edo, ez? Eta gero ja, urtarrilean, ja azten da jendea, ekipoko jendia edo preprodukzioan. Rodajea, normalean preprodukzioak izaten dira, rodajea 16 aste badia, preprodukzioa beste 16, ez? Horrelako, proportzioa izaten da, ez? Eta orduan hori, ekainan hasi behar ginen, 4 hilabeteko rodajea, atzera kontatuta, urtarrilean ez bazan, otsailean ja hasten zen, baina batzuk ja behartzen dituen, adibidez kasu honetan, jantzi departamentua edo oso garrantzitsua zen, eta hasi behar zuten lehenagotikan baitere dokumentazio lanetan, eta baitere tailerra martxan jartzen, eta barrez.
Eta orduan hori, prozesua izan da oso intensoa, ez? 2 urte, normalean gure proiektuetan, film luzeetan edo 2 urte edo ematen ditugu, ez? Nik uste dut, baina egia da baitere izaten diala 2 urte, edo 2 urte horietatik agian intensiboa urte bete da, ez? Eta beste urtea izaten da, gehiago beste proiektu batzuekin edo nahaztuta, ez? Edo haizea beste bat promozionatzen, edo haizea beste bat ere, beste baten finantziazio bila, edo, orduan, baina kasu honetan izan dira 2 urte a full. Bueno, loteriako espotak enduta. KitKat hori, entreno, maratoirako entrenamendua. Izan zala, KitKat bat egin, beste rollo intenso batean sartzeko, ze loteriakoa izan zan oso motza, baina oso intensoa. Haian jarraitu baino lehen, dauzkago irudi batzuk bakarrak erakutsi daitezkenak, eta beraz, haian proiektatuko dugu, eta holan, ikusi dezakegu apur bat gero hitz egingo duguna gehiago, ez? Jantziteria hori, eta... pizten ditu behintzat niri ikusteko. Eta, aipatu duzu ez, departamentu desberdinek garrantzia handia daukate pelikuletan noski, eta serietan ere kasuan proiektu bakoitzan batek edukiko du gehiago, eta hemen jantziteria eta epokako jantziteria gainera, garrantzia handia dauka, orduan ez dakit, prozesu hori zelan eraman duzue departamentu horrekin, edo zelakoa izan da por bat lan hori? Intensua, oso intensua. Azkenian gu beti izaten dugu pelikula bakoitzak, proiektu bakoitzak okitzen duela bere highlighta, bere handian adibidez argia zala erraldoia egitea, esan du teknikoki, beti. Trintxeran komentatzen dugun denbora pasearen kontua, nabaritzea pixkat fizikoki hori, makillajea bukaeran, guetzako esan oso importantia, ez da, adibidez, ez? Eta hemen argita garbi, epizentroa zegoen jantzitegian. Alderdi teknikoan orokorrean, ez? Porque erakutsi behar duzu mundu bat lujuzkoa dana, binak esatezigun moduan departamentu dugu. Ez que hemen ez dago gente pobrerik, estra bat ere ezin du jarri pobre, danak izan behar dira, oso itxura elegantekoak eta bestia, eta esatezun como, hostia, que jaleo, ez? Eta orduan zentzu horretan, guk aurretik egin da genukan lan saioalarekin, eta honako, pixkat, arrazoi desberdinengatik, Disney gaina azkenean beha buru baita ez da, honetan, eta behekin elkarrizketan daola, ikusi genuen, bina daigelerreri proposatzea zela egokiena, ez? Eta, bina daigeler zetorren egitetik gauza pila bat, eta artean nominatu egotetik Oskarretarako Mulan pelikulatik. Ez orduan, guk esaten duan, makina bat, Ferrari bat, tipa bat, daukana energia bat, eta holako jendiekin segertatzen da, daukala energia dana jartzen dula ondo, kriston emaitzara hortzen dula, baina aldi berian, zuri jartzen dizuela pixkat bere inguruan dantzan, ez? Eta askotan, bere exigentzian eta egotiek kostatzen, eta goaita, berakin komunikatzea ere, azkenien
zuk ere ez dakizulako zer letxe dan el vestido midi. Ez dakitzu? Claro, bueno, ideiarik ere. Baina exigentzia baita ere gure aldetik anzetorren, alde hortat, adibidez, berak esaten zuen batzutan, eske oso exigentia zeate, ze egia da guretzako jantziak, kasu honetan, jantziek historio bat kontatzen zuten, hau da, guk nahi genuen evoluzio bat ikusi, nahi genuen ikusi, Kristobal evoluzionatzen doan neurrian baitere, bere prozesuak evoluzionatzen duen, igual gehiagik sartzen nahi naiz edo? Baina egia da, ez dakit azkenian ze puntutaino lortu dan edo ez, baina ze soineko aukeratu behartzean, askotan atal bakoitzean edo, urte konkretu batzuk ikusten dira, eta kolekzionetatik ze soineko aukeratu behar ditugu. Eta hau edo, lehendabizi kolekzion, hau dago, eske hau oso interesgarria da, baina gure historia kontatzeko agian ez da aina proposa, ze honek erakusten du Kristobalen edo aurpegi bat, eta guk nahi dugu aurpegi hori aurrera gorako gorde, edo horrelako gauzak, ez? Orduan, guretzako garrantzitsua zan kolekzio bakoitzean ze soineku aukeratu, ez? Eta nigo gogoratzen ez, batez ere lehendabiziko atalean, binak egin zituen proposamen batzuk, eta guk ginen esaten genuen, baina itxoin eske ez dakit soineku horrek guk kontatu nahi deguna, ez? Kontatzeko balekoa dan edo ez? Bere alde, aparte teknikokita oso zea gala, oso potente gala, eta asko akila hortaz. Osea, etortzen bakoitzien modeloa jantzita Balenciaga batekin, platuan zatezela, ostras, benetan ze maitza bikaina, ez? Bere alde hortaz gain, ez ginala beti hau zehon, gori egia, normala, ni hau negatik zaten dut, askotan galduta sentitzen nintzen jantzitegiarekin. Osea, fundamentala dan arren historia honetarako, aldi berian, iztezen momentu bat burua onaino iristezala, ez dezela, bueno, pues el esto tal, el 37, el midi, el 53, ni idea, eta buruak izatezizun, ni me interesa. Osea, iztezen momentu ez dezela, gezki dago hau esatea, baina egia ne buruak momentu esatezela, hostias, niri eta harrapatu behar duzu baita nola baita, zer motibatzen zaitu historia horretatik. Osea, eta nik heldu diot personalki, uste dut zuek ere bai, baina, bueno, egia batzuk igual gehiago beste batzuk gauzari baita, baina heltzen diozu bere psikologiari. Osea, Moriart oso hori egiten dugu askotan Moriart, baina, hau, modistoa izan beharrean, izango balitz musika klasikako kompositorea, berdintxo eramango genuke, bai ez, logikamente, bakoitzaren munduak markatzen du guztiz historia. Baina, nik hor askotan heldu behar duzu zerbait, ni hor sentitzen nintzen. Eta jantziteiko eztabaidekin eta, sartzezinen askotan, jaleo baten. Baina, berak baseukan, nik uste dut berak baseukala, gaitasun narratibo bat, beti ez zinen adoz egongo. Baina baseukan, gaitasun bat esateko, honek hau kontatzen du, beste honek hau kontatzen du. Igual ez zaudete ados, baina uste dut evoluzio hau egon behar dela honegatik. Eta ez dut bakarrik egiten proposamen bat de hau gustatzen egin, da hau gustatzen egin, hau da famatuena. Hori ere bai, baina aldi berian. Bueno, baina ez gauden beti ados. Eta gainea... Eta nik egia da zuk esatezuna, hoi bakoitzan, baina niretzako kasu honetan, jantziak eta zein jantzia aukeratu niretzako garrantzitsua zan. Ze azkenian bazegon, gero agian ez dugu hainbeste lortu, baina bazegon hor edo behintzat intentzio bat, ez, nolabait, evoluzio bat ikusteko, eta agian, badibidez, jartzen zea azkeneko atalean, eta ze soineko aukeratuko ditugu. Eta, agian bat zeuden, guk markatu genuen abstrakziorako edo, hobetik komentatu da, ez, Balentziagaren kasuan, ez, pixka bat nola juntzan, pixka bat abstrakzioruntz, ez, eta guk hori erakutsi nahi genuen, ez. Orduan, noski, hau adibide tonto bezala jartzen dut, baina noski, azkeneko etapan ere egin zitula agian soineku, ez dakit, askoz ez enkajekin eta bordadoekin eta, baina agian,
guri ez zitzaigun interesatzen hori erakustea, ez? Edo hasieran, agian noske egiten zitula ez dakit zenolako soinekoak, baina goazen hori ez erakustea, nahiago dugu, baiteren nolabait adaptatu behar dezu bere evoluzioa zure historiora. Eta niretzako hori garrantzitsua zen. Eta gero baitere, utzi da zago amaitzeko, baitere niretzako zeun beste gauza bat, jantzi departamentuarentzako oso erronka handia zan alde batetikan presupuestoa, soineku hauek oso garestiak dira, eta bestalde, askotan, naiz eta dirua izan, naiz eta posibilidadea izan soineko bat egiteko, agian ezin dezu egin, tela hori existitzen ez dalako, ja ez da existitzen. Orduan, karo, beraiek askotan ere egin behar dituzte replikak, baina beste tela batekin, baina kedel pego. Orduan, prozesu oso komplexua zen. Ez, nik, ez da egite, igual, baiteren nola ebiz izan duguna, diferentea da, eta, bueno, nire adibidez moda berez ez zait bat interesatzen, ez da hola interesatzen zaiten zerbait, baina kontatzen zea, azkenean sartzen zela prozesu batean, holakoan oso garrantzitsua dela dokumentatzea, azkenean guk ere zerbait ez dakizunean, hortara helduleku importantea da dokumentazioa ukitzea, eta orduan nik uste hor gure dinamika askotan izaten dela hiperdokumentazio bat, nola esateko, eta nahi adibidez konturatu nintzen, eta gainea esan nizuen, tokatu zitzaigun, joan behar izan nun, Parisia, Balentziagakoekin hitzeitea, artxiboekin, arazo bat genuen, eta lortu behar genituen diseinu batzuk. Eta repente beraiekin hitz egiten, konturatzen zea gauza batzutaz, beraiek baino gehiago dakizula. Eta nik 5 hilabete lehenago ez nekin ezer, baina de repente esan, ez hau da 54koa. Bai, 54koa, eta ni nire buruari tipuari esan ez. Eta da momentatzen, beraiek sartzen diala ze batzutan, eta zu ja zaude ze hortan... Superbotere bat eskurituko azenu ezala. Bai zaudela pixka zentzatzakin, hori daki. Eralte kostura. Eta, bueno, zentzortan gaina, Jose Mari, oentxe dago master bat emateko moduan. Gustatzen zaio, eta ondo da, super sartuta, eta orain dikan bialtzen... Zaitan beste gustatzen. Orain dikan bialtzen dikuzu WhatsApp bitartez. Begira nola jundan jatzita, ez dakit zer, guia gaude, modaz ja ninago ja, ni ja, hola indez, eta Jose Mari handik bialtzen du. Hau da, Diorreko, ez dakit zerren, orain da laste bete bialdu zen, Bueno, baina izan zalako zaba... Bai. Natalie Portman junda oso Dior esanguratxu batekin janesera. Eta berari interesan zaio, eta regiritan ere gutxiago, baina, bueno, ez diogo zer esaten, eta, bueno, jarretzen du. Jo, zuragarri iritsi zait. Bueno, igual, badan tartea, zeutariko norbaitek galderaren bat baldin badauka, altzatu eskoa eta zabalduko dugu elkarrizketa hau da nontzako, baina bestelanik hemen badaukat jarraitzeko beste, beraz, horti badago ja, galderaren bat, jakin minen bat. Hori bai, galderak bota ditzakezue, agian denak ezin dituzte erantzun. Baina, zuek bota. Opa, zuen hasierak dira, gutxi gora bera, 2000 urtean, 2001, eta hortik zeuden, 80ko hamarkadan zeuden, Ales de la Iglesia, Enrique Urbizu, Juanma Juyoa, ez dakit, ze pentsatzen zenuten aiei buruz, edo ez dakit zuen, ez dakit, erreferenteak izan ziren, edo beste referente batzuk zeukaten, ez dakit, igual, Imanol Uribe, o Pedro Lea, ez dakit, Montxo Armendariz, edo beste batzuk, ez dakit, eskerrik asko. Nire kasuan adibidez, beste batzuk baitere, baina, Uribe eta Armendariz eta horiek ere baita ere, adibidez, 27 ordu, 27 horas pila bat gustatzen zaiten pelikula da, edo Tasio behar bai. Baina egia da, generazio hortako zinegileak asko markatu nindutela. Netzako oso izan zen impacto bezala, 80. hamarkadan hasiera hortan, ez dakit, Salto al Vacío, Kal Barcelona gustatu zitzaidan, Urbizu momentu hortan igual gutxiago, baina El Día de la Bestia,
Eta niri, batipat, gehien impactatu ninduna momentu hortan izan zen Julio Meden. Bueno, eta nola ez, Joma Joioa. Osea, La Madre Muerta, adibidez, bueno, pila guztetan. Eta Las de Mariposare bai. Baina netzako Julio Meden bakaz gustatuta ere, eta asko gustatzen zait pelikula, La Ardilla Roja netzako izan da pelikula bat oso importantea nire bizitzan. Eta igual da hola gehien markatu naun pelikulaetako batipat garai hortan, ezta? Zine egin nahi dezun momentu hortan, oso berezia iruditu zitzaidan eta bai izan diala pelikula garrantzitsuak. Eta gero beraiekin egoteko aukera izan dugu, eta adibidez, Julio Medenekin afaltzen egon ginen orain dela hilabete batzuk, eta ez dakit igual 5 aldiz esan nion, zenba gustatzen La Ardilla Roja begia santzaten ja, lasaitu pixkat, eta bai. Bai, pixkat lotxea da. Bai, ez da? Ez, baina ulertzen da, Bai. Toten baten aurrean baldin bazade. Bai, badakazu sentsazio hori, bai. Bai, bueno. Izan. Ez. Nik referente moduan ez nituen biziz, nik ez nun pentsatzen ere, ez da zuzendariaren figura gertu egongo zanik. Nik, netzako, benetan, zuzendaria izatean netzako 85ean, osea, nitunian 18 urtea adibidez, nekin bakarra zen, zuzendari horren pelikulak pila gustatzen zikit, horrena baita, baina zuzenda izatea netzako zen, ia astronauta izatea zela. Oso urruti ikusten nuen. Osa, ikusten nuen hori, bai Joioak egin du, Alex Delizek egin du, baina enun pentsatzen, egun ematen dezaketnik ez, ikusten nuen ia, nahazten itun ia zuzendari jankiekin bezala, ez? Zuzendari postu hori izango balitz bezala gauza bat, nasan dagoena, ez? Eta orduan, hasi ginen arte laburrak egiten, ordura arte ez nintzen konturatu, ostras, igual bultzatxo batekin eta un poquito de cara eta un ez dakiz zertan, igual zerbait egin dezakegu. Baina ordura arte, esan dituzun horietatik, impactatu zian noski, esan duna jonek ez, La Madre Muerta eta batez ere El Día la Bestia, eta nik ezke uste dut baita nire kasuan, nik hor gap bat daukat, zuk esatezun moduan Donostiko zinemaldiak eta irekizizula ate bat, ikusteko zine ezberdina eta hori, ni oso da silvestrago izan nintzen. Ni, ez dakit, Moriarty etorri nintzen arte Donostiko zinemaldia ez nuen bizi izan. Bizi izan nuen, kartelak ikusten, igual 10 urtekin, o tal, no seke, baina enun zea, nire referentziak nire herriko zinean eta bideoklipean zeuden. Kutrea da, baina hola. Eta orduan referentzia horiek gehiago dira jankiak. Baina uste dut, esatik juzun horietatik batzuk jankiak dituztela referentzia moden, orduan Borbizu Bera eta Zine Baltza eta... Ez, ni baita ere ikusle moduan, hainbeste Aitorrek esaten duna, momentu hartan ez zenun pentsatzen nontan lanean amaituko zenunik, baina bai gogoratzen naiz, interesakin jasotzen zenula zuzendari hauen berri, ez, edo eta batez ere, bai, Julio Medem eta Bajo Ulloa, ez, niretzako behintzat, eta Bajo Ulloa lehendabiziko 2 pelikulekin, ez, baina oaintxe bertan agian badirudi oso epe laburrean eta ala izan zen, ez, oso epe laburreko edo epe laburrean estrenatu zian, ez, filme horiek, baina momentu hartan mundu bat zen, ez, eta bai, niri egia esan Medemen La Ardilla Roja eta Tierra ere asko gustatu zitzaizkian, eta gero, nik uste gaur egun nabaritzen detela hori, atzera begiratzen zula eta esatezu oso zinema librea egiten zala, iruditzen zait. Osea, egiten zan zinema narratibo bat, baina oso librea aldi berean, ez, iruditzen zait, hor adibidez, gero, oain dela urte batzuk egin zen Miramar Jauregian edo egin zituzten edo Euskal Zinemari buruzko edo kurso de verano hauetako bat, ez, eta banatu zituzten edo Euskal Zinegileak 3 generaziotan bezala, ez, lehendabizikoan hori, ez, Armendariz, Uribe, bigarrenean
guzti hauek, ez? Eta hirugarrenean deitzen zutena edo kimuak generazioa, ez? Eta iruditzen zait, agian, enaiz justoa, baina iruditzen zait gure generazioa dela agian akademizistena, ez dakit nola esan, edo formalenak gehala, ez? Eta adibidez ikuste dezunean, hauek 80 markadan intzutena iruditzen zait, gauza askotan arrisku gehiago hartzen zituztela. Agian etzean konstiente arrisku horietaz, baina gaur egun ikusita, iruditzen zait, konplejo gutxiagorekin edo egiten zituztela gauzak, ez? Sentsazio hori dakat behintzat. Mentxe beste galdera bat. Bai, kexo. Garain hori komentatuko dio, pero Medemekin 80ko hamarkadan egin nula lan pelikula batean. 80 egunean eta handia, 80 egunean eta loreak zian motzago handia baino, handia luzeago. La trinchera infinita luzeago. Oain, Balenciaga 270 minutuko serie bat edo izango da. Narratiban, denbora gehiago da, grabazioan ere, galdetu nahi nizuen batetik, historiari heltzerakoan nola lantzen duzue gidoiaren kontu hori izatea 6 atal eta historia ez da nolabait ere 2 ordutan edo bukatuko den zerbait, eta rodajea nola joan zen, hain luze izan da, eta ez izan da hori hilabete pare batetan edo hilabete erdian bukatuko den rodajea baizik, eta 4 hilabete luzez hori nola bizi izan zenuten exigentzia guztiarekin, garai epoka desberdinak eta guzti hori. Rodajea eta nik zubia oso. Rodajea, luzea, oso luzea izan zen. Hor ikusten irudi batzuk klub nautikokoak, hori izan zen lehenengo guna, eta gaina ondo atea zen, eta guazpaldi horri biligabe, rodatzen da, niko batzen ez, ondo atea da. Venga, beste 89. Ke pena ya maitzen da biela, bizkat, eta, hortik aurrera, ondia egun hobiak egun txarra baina 4 hilabete oso luzi dituna. Guk egin duna 6 ataldianez, berez, inditugu 4 atal rodajean, bakoitzak 4 atal zuzendu, oko zuzendu, ez? Lehenengoan Jon eta Bio ginen, 3 eta 4an Jose Mari eta Jon, 5 eta 6an Jose Mari eta Bio. Eta orduan, rodatzerakoan, fizikoki, kenduta lehenengo asteetan Parisea jun behar zen ginala, eta Iruroka hon ginala, eta hori, igual pixkat beste bat, normalen retaguardian egotezan, prestatzen etorriko zena edo, ez? Gertatzen ala guztiz etzela horrela, ez? Porque elkartu behar ginen grabatuta gero, ez da behatzeko urrengo gunean etorriko zana, edo urrengo 3 egunetan etorriko zana, eta gero edizioan, azkenen 3 egon gara, eta orduan, ez da izan guztiz horrela zatikatua, ez? Eta orduan horrek nekea handi bat sortzen du. Egia da, momentu batzutan eta bestatzen baino gehiago, ni personalki kanpoko estenak ez daudela asko gehiago eskertzen ditut, barruan platoan egotia baino, eta platoan baldin mazaude 2 aste segidan, oi hartzunen ginen moduan adibidez, Meson Balenciaga egiten eta guzti hori, asko nekatzen zara. Baina hori nedik personalki rodaje batien ere, pelikulaten rodaje den gertatzen zait. Hauk egon zaitezke igual denbora bat platoan, eta nekatzen zoaz. Baina bai haukidu sentsazioa, hasi ginen, nik batez ere termometroa zegoen horrez, hasi ginen ekainean. Amaitzen dugu urrian erdialdera. Eta ekainean grabatu genuna, etzun ematen 4 hilabete lehenago grabatuko zerbait baizik eta 4 urte lehenago. Osea, enbeste gauza gertatzen ziren, adibidez hor agertzen den aktore bat, Gemma Whelan, protagonista edo sekundario importante bat, esan da, hori, emakume hori egontzan gurekin lehenengo astean. Goatzen eiz, berarekin goatzen ginean, irailean, ematezula, 2011an egon zela gurekin. Osea, hainbeste esperientzia gertatzen ezkizu, iten dela denbora komprimitu ezala, nolanen pelikula izango baltzen ezala, ez? Baten ostras, hainbeste denbora pasada hortikona. Nik horitzapen hori ekat. Hori gehi desafio tekniko handia, jantzitegian, irudia, tal, honek
interesante dela, ikasten duzula baita, baina aldi berian, okitzen duzula zuk askotan komentatzen duzun sentsazioa del síndrome del impostor. Batzen zuz, etortzea izun norbait, hau ondo dago, ez duzu, bai, ondo dago. Baina, zabe, como, ez dakit, kriterio idoka nortako. Ez? Bueno, baina hori usteot beti, hori rodaje daukien, ez? Bai, ni rodajeak gauza bat gehitzarren, bai, eta askotan esan dut, baina, hasieran, 89 egun gelditzen denean, esatezu, 89 egun, baina bai pentsatzezu, aurretik dakasun lan hori, ez da, mendi bat bezala irudikatzen baldin bada, txikitzen jongo dela, ez da. Eta ezan txikitzen. Osea, jarretze genuen lanean, eta jarretze genuen lan pila bat izaten, eta guk ohituta gaude etxeko lanak eginak ematea, rodaje batea, ez da, dana planifikatua eta gutxi bera bera hori, eta hemen, joan behar genuen, bi egun edo aurreikuspen horrekin, osea, zen nahi, bile behar genean, esperan ere pentsatzen nola egin, azteukeretan lanean, bueno, en fin. Eta hori indikan lokalizazio batzuk. Lokalizazio bilatzen, lekutara juten, eta ez, gaur rodaje amaitzerakoan, bagoaz, ez dakin nungo etxe batik, 4 hilabete horietarako dana itxia eukitzea ez ere, batzutan ez da komenire, edo ezin dezu, gauza batzuentzako bere denbora behar dute, ez, izteko. Baina hori, edo rodajea amaitu eta daukazu planifikatzeko, baina gero daukazu baita ere casting zuzendaria, ate joka, izue, oaindikan ez dezutera baki, ez dakize pertsonaia zeinek egingo duen, eta guazen castingak ikustea, eta hori, bai, lan asko, zea. Bueno, ikara ere esana. Gure produkzio zuzendariak, Ander Sistiagak, behartu gintuen egun bat hartzea, momentuetik horrea, ez errez egiteko. Libre, bai. Gertatu zitzaiguna izan zen, iritsi ginela ja 3. astelenean edo, lerre egindak. Gehiago zen zeia, baina ja iristentzea jendea ja energiakin eta zu nekatuta. Eta orduan ikusi egintun horrela, eta zuzendariak izan dute horrela egon. Orduan behartu gintuzten, egun batean betzat jai hartzera. Eta eskerrak bestela. Osea, zeran zan, ez bakarrik egunero lan egiten zuela, bezik eta egunero ez dakizen bat ordu. Eta esaten una, ez da bukatzen, eta horrengo honean, eta venga, eta ez dakizer, eta WhatsAppa honea gora, erantzun bestia horrei, ez dakizer. Bueno, WhatsAppena honek esan du honik ez dakizer bestiak, bueno, en fin. Eta beti, ia egunero amaitzen, edo pixka beranduxiago, edo, kao, horrekin markatzen du zerbera. Bueno, negarrak aldeatea utzita. Gero, historia planteatzeko orduan, guk hor bai genula hasieran planteamendu bat nola kontatu historia, orduan argi genuen gauza bat zen, ez genuela kontatu nahi historia bat, kapitulo bakoitzak historia bat kontatzea eta bestekin loturerik izatea, ez da, bezik eta nolabait ibilbideat egitea Valentziagarekin, seri guztian zehar. Hori izan gure asmoetako bat, ez da? Baina era berean, kapitulo bakoitzak izan behartzun bere identitatean horretzateko. Orduan, hor bai izan zela gure aldetik hausnarketa moduko bat nola egin hori, ez da? Kapitulo bakoitza independente izan, baina baita ere izatea, nola izateko ariak kapitulo guztien artean, ez da? Orduan, hori erronka bat izan zen, eta nik uste gutxi gora bera hor dagoela, ez da? Baina bai da egia, lan amantzigun zerbait izan zela, ez da? Gutxi gora era argi genuen kapitulo bakoitzak zertaz hitzein behartzun, kontzentratzen da garai batean bezala, ez dakit esan daiteken, baina, ja esan dait. Ez que Disney esateko eta gauza datzeko. Baina badaude loturak, ez da? Kapitulun artean, eta guztian gainetik, bai genuen argi ze gai jorratu nahi genitun, ez da? Hau ez da, guk ez dugu ikusten biopik modu batean bezala, bai kontatzen da Valentziagaren historia, baina asmoa edo intentzia behintzat bai da beste gauza batzuetaz hitz egitea, ez da? Serian, hor oso presente dauden beste gauza batzuetaz. Eta hor, hitz egin dugu lehen loteriaren kasuan bar bat zenutela, kasu honetan ez dakit bar bezala deskribatuko zenuten edo zer. Minibar, igual, minibar. Ez, rodajean, nik uste, bai idazketa, prozesu guztietan libre utzi gaituzte. Gero egia da, bere iritzia eman behar dutela, baina hori normalean izaten da, behin zerbait idatzia daukazunean, behin zerbait beraiek gidoiak irakurtzen juntzian, bertso desberdinak, edo ez dakit bertso desberdinak asko, baina irakurri zituzten gidoiak,
bueno, lehendabizi eskaletak, gero tratamendua, gero gidoiak, gero grabatzen gindoa zen neurrian, beraiek egunero jasotzen zuten grabatutakoa, eta bueno, beraien iritzi ematen zuten, eta gero behin montajea amaitu, edo montajea, bueno, hor kalendario bat egin zen, ez dakit ze fetxatarako, lehendabiziko atalaren lehen bertsioa, eta hor hasten zen ja pixka bat, bueno, feedbacka, ez, edo lehendabizi Madrida bidaltzen da, beraiek ematen dituzte iritzi batzuk, orduan hasten da, bueno, batzutan negoziazio bat, beste batzutan esaten zenun, ez, arrazoia daukate, hau guazen aldatzea, beste batzutan, agian justifikatzen zenun eta beraiek ulertzen zuten, eta orduan hor badago ja sistema bat, ez, bueno, Espaini mailan lehendabizikoak ginen hau prozesu hau guzti egiten, ze, bueno, aurretikan beraiek bai estrenatu dutela original bat, Aitana kantanteak edo protagonizatutako serie bat, baina hortan ikuste desberdin funtzionatu dula, eta baina idia beste proiektu batzutan lanian, ez? Baina lehendabizikoak ginen, eta zan, hiru bidalketa Madridera, eta gero beste 3 Londresera, ze hor badago gero regional, edo ditzen diotena, ez? Eta orduan haiek ere, beraien eritzien. Londresen kontzentraten da Disneyen regio moduko bat, dela Europa, Afrika eta Kialde Hurbila. Eta hori da, eta orduan Madrilen gaineta. Bai, eta bueno, oain aigea prozesu hori amaitzen, ez? Eta egia esan, nik uste orokorrean oso errespetuz edo, erlazioa edo, nik esango nuke errespetatuak sentitu gehala. Baina egia da, batzutan zaila dela gestionatzen ansiedadea, ez? Bidaltze zunean eta ez dezu haindikan erantzunik jaso, edo ikuste dezu aidiala zerbait esaten, baina astentzea zu ja pentsatzen bai, hau esan dute, baina nik ez ditut oso konbentzituta ikusi. Nik uste dut, eta gero etortzen zaizu beste bat, eta esate izu, ni honei serie batean lanian, eta 6 atal zianak, azkenian laura geistea eskatu digute, orduan zu, ja, astentzea, beldur horiek edo zure buruan garatzen, ez? Gero ez da ezer gertatu, edo momentuz behintzat ez da ezer gertatu, ez? Baina, bai, horrek bai, ansiedade puntu bat ematen dizula, baina ez azkenean gertatu danangatik, baizik eta, bueno, zaudelako pixka bat ez jakintasun horretan, ez? Bai, nik esango nuke, azkenean, naiz eta bere parte hartzea izan eta hori, eta gauzatzuk aldearazi, batzuk, esan eta onerako, baita ere, hobetu dituztela gauza batzuk. Azkenean guk kontatu nahi genuna hor dagoela. Esan nahiko errespetatzen dela, kontatu nahi zen. Bai, ez dute desbirtuatu. Orduan, bueno, zentzortan sortu guna. Gauza ondo ez badago gure errua da. Bai, nik hori dudabarik, diferentzia esan, guk nahi genuna hor dago. Diferentzia ez genukala azken kortea. Eta hori, ia dana errespetatu den arren, logikamente behaik dira jefeak. Eta behaik esaten badute, lehenengo atala luzeegi dago aldatu behar duzue, porque behaik dituzte datu horiek esateko, ostras, 8 minututik aurrera, edo 10 minututik aurrera, ez badu engantzatzen, jendeak klik egiten du eta beste gauza atera doa. Horregatik dira plataforma, horregatik algoritmo famoso horiek, ez? Orduan, behaik jefe botere hori esate dute, hau moztu behar duzue, egin behar duzue, eta ez da izan askotan, baina bai ondia momentu batzuk, azkenengo zatian, batez komunikazio horretan, Londresea bialdu da, Londresen zain gaude, ez dakiz zer gaude, ansiedadea sortzen dizuna, porque zu azkenen zara... Eta gaina, nik, hau ja, alderdi personaletik, nik ez nuke geizki hartuko, behik esatea, hau aldatu behar duzue, behik dialako, dakitenak horri buruz. Guk oinarte ez dugu galako ezer egin. Gure kadentzia da kontatu dezagun historiak beti kontatu ditugu moduan. Baina hau da plataforma batentzako lan bat. Gurea, bai, baina plataforma batentzako. Eta nik adibidez, uste dut gauza askotan, hauki dugun komunikazio eta elkarrizketa horretan, gu defendatu ditugunak horregotia hobetu egin duela, behek insistitu dutenak orokorrean hobetu dutela, gauza batzuk, bueno, baina netzat orokorrean hobetu dutela, eta bueno, eta hau ja nire gauza personala nik horra diez eskertuko nuke lehenago esan izana.
gauza konkretu batzen, hau kendu egiten da, porque garbi daukagu honek ez dula zeiten. Horrega sartzen da komunikazio psikologikoa baita. Baina, bueno, hor ere, nahi iruditzen zait behintzat, osea, hiru izatearen edo puntu positiboetako bat da, askotan baitere, agian beraiek ematen duten feedback horretan, gutako norbait ere egon daitekeela postura horretan. Hau da, hiru gea, orduan ez dugu gauza guztitan ikuspuntu bera. Orduan igual Disneyen notak iristen dira eta esaten zu, bez? Esaten izuen, edo horrelakoak ere gertatzen dira, ez? Edo eske ados nago, osea, hola da, ez? Orduan... Bueno, eta kontra dago nien behar. Bai, eta... Hori da kontua, Disney notak oso adaptableak dira. Bueno, eta gero, ze esan dezu azkenekoa, zerbait esan behar nuen esaten nahi zinan azkenekoari buruz? Nik azken esan dudana, bueno... lehenago esan zezaketela, baina hortan ere nik uste zaila da, nik uste beti datorrela gaizki, osea, iritzi bat esate izutenean, zen nik jartzen naiz adibez, nigo goratzen naiz, izan genula baita ere bilera bat gidoia fasean, Madriden, eta hau ez dakit, eta ni ja, esaten, hau aldatu behar dugu, ja, osea, iten zaizu oso maldan gora, orduan, nik uste gauza hauek, batez ere, ohitura ez daukagun ontzat, sekula ez datozela erabat ondo, ez? Osea, gero, bai, razonatzen, eta hortan ere nik uste loteriaren edo espota egiteak, entrenamendu moduan edo lagundu zigula, ez? Eta baita ere ikusteko gure lan dinamikak, gauza batzutan dinamika horretara edo egokitzeko aproposa izan daitekeela. Ez da pertsona bat esaten dula, ez, nik hau horrela ikusten dut, eta besteak esaten du, ez nik hau horrela ikusten dut. Osea, probabilidade gehiago daude nolabait gure artean ere norbaitek haiek bezala pentsatzeko, ez? Ez dakit nola esan. Gero gertatzea, osea, Beek Madriden daude. Eta gero daude los de Londres. Eta dakizula zeintzu diran ere. Orduan, horrek ansiedadea sortzen du. Osea, zu zaude ohituta edizioan, zuk, eta igual deitzen duzu, 5-6 pertsonar ikusteko daukagun berzio bat, baina kontrolauta daukazu, begi eta begiatzen diazu, eta, gustatu zaia. Madriden daude, ez dakit zer eztabaidatu duten, ez dakigu zer, etortzen die igual noizean behin ona. Ez du esaten txarrerako behintzat, baizik eta gu ansioso gaude, eta esaten digute, bueno, pues, bata, obia, oso ondo, tal, laua nos ha encantau, bosta, ondo dago, lasai gaude, porque tenemos unos dailies, ez? Da dailies da, grabatu dana egunean zehar, ez? Oso onak direnak, ez? Eta zu jagatzak, tenemos unos dailies, zesan nahi du horrek, tenemos unos dailies, mala señal. Porque azkenean, esan nahi duna... Dailietatik ez dugu ezer hobetu, osea... Etzai zer gustatu. Eta tal, eta hori ansiedadea sortu duzu, hori, azkenean, distantziek elikatu egiten dulako ansiedade hori, ez? Bai, komunikazioa. Baina, bueno, gero, nireka, eta hau ja bakoitzaren, nik bai garatu dut beldur ja patologiko bat, iritziak, beraiek bidaltzen zuten eguneroko grabaketa informea, nik ez nituen irakurri, nik beti galdetzen dieta, hogei, ze jartzen, no? Ondo dago, edo... Gau psikologoaren gara jumarra. Ezin zituen behak irakorri eta guk irakorri behar genizkion feedback. Eta orduan, hori ja, eguneroko informeetan gertatzen bat zaizu, gero, ja, badatorrenian, montajeari buruzko edo eritzia, bai, ansiedade handia sortu. Ansiedadea asko esaten izate. Ansiedadea gora, ansiedadea bera, ansiedadea gora. Etzen nula irakurtzen, baina garatu zenun gentian, arpegian, sortzen zuen hori deskribatu irakurtzeko gaitasun bat. Txarra da, seguro. Osea, ja sartu ginen, horako... Paranoia punto bat, no? Bai, pixka bat. Bueno, ez dakit denboraz zelan gabiltzan, baina azkenengo kontua probat sarratzeko edo, noiz ikusi halko dugun jaik badakigu, ze puntutan zabete orain... Udazken aldera edo... Hor, haindikan prozesua ez da amaitu. Bueno, guri haindikan gehatzen zaizkigu gauza batzuk, baina gero baitere plataforma berak ere behar dituzte, beraiek behar dute edo, uste, 3 hilabete edo,
ingesta deitzen diotena egiteko, hau da, bertso desberdinak egin, bikoizketak, hau plataforman estrenatzen da, mundu osorako, orduan, bikoizketa azpidatziak, eta, gero baita ere, teknikoki edo egin beharreko guztia, ez, hor, dana plataforman ondo ipintzeko, ez, sinopsiak, informazioa, marketinga, ez, orduan, lan asko daukate oraindikan, ez. Baina, udazkenean, esan dute, segurazki. Orduan, udazkenean ere, agian, prentsa irakurri beharren, zuek irakurri beharko duzu, eta berari kontatu, edo ordurako agian jalanketa egin daukiko. Hori ere ez dut irakurtzen askotan. Sufratzen. Bueno, ez dakit, beste galderaren badagoen, edo horrela, hor badaukago este bat. Nik galdetu berdet, informazioa, elkarrezketaren informazioan zetorrelako hori. Eta aipatzen zen, proiektu berriak eta aipatuko zituztela zerbait, eta orduan udazkenean zerekin hasiko zeaten, hau ja, zuek ja, Balenciaga indezu dutenez, zer da datorrena? Claro, oraindik Balenciaga berritzat hartzen dugu ere, bai. Ikusi gabe daukago, baina, hor da galdera. Ezin dugu gehiagik kontatu, bai kontatu daiteke dela 15 urteetan garatzen egon proiektu bat gehiago, ezta? 18 urte. 18 urte. Gutxi gora bera, oso ziklo desberdinak pasada izan dituen proiektu bat dela. Hasieran dokumentala izango zen, gero hibrido bat, eta bukatuko du fikziozko pelikula bat izaten, eta da gertakizun erreal batean oinarritzen den historio bat. Urrian hasiko da filmatzen, izango da gazteleraz eta katalanez, batipat. Bartzelonan gertatzen da gehien bat. Eta hori da daukagun urrengo proiektua. Eta gero beste pelikula daukagu, hori ez tekitzen diteken ez? Beste pelikula daukagu urrengo urtean euskeraz. Orduan, ideia da, orain urrian filmatuko duguna aditorrek eta nik zuzenduko dugu, Jose Mari gidoian dago sartuta. Eta bestea, Jose Mari eta Aitor ziurrenek. Orduan, horiek dira gure nahiko lan dakaguneko proiektu, baina ja, bueltatzen gara pelikulak egitera, eta baina guztera. Leno, esan dezutenean, pentsatu dut, agian, zenutela informazio bat, edo Xabik esan dula ez zer esateko. Hori da. Hasizeate esaten, egia da, Balenciaga proiektu batea zanean, handikan bi astetara, urrian egingo dan proiektu honentzako edo, finantziazio edo pauso garrantzitsu bat lortu zala, ez? Eta orduan izan zen hori. Egon itxoiten edo abertzeateatzen den Balenciagatera, eta gutxira pelikula. Eta handikan gutxira beste proiektua. Orduan, eta gero urte honetan zehar ere beste proiektu bat edo epe hartan edo idatzitako pandemia garaian idatzitako proiektuetako urrengo 2 urteetan egingo ditugu. Orduan ez da egongo paroi hori... Ez, orain ez. Maratoia segida. Bueno, ni bai. Zu ez, zu lanean goza. Guzezu serieik ez ez. Hori, ez dizue galdetu nahi badazpadan, baina oraingo serietan ez da zuen jarraituko orduan. Ez da zuen. Bueno, eskerrik asko. Gaur hona etortzearren, eta zuei ere bai, laser bat izan da. Eta honekin sarratzen dugu zinemagileen arteko elkarrizketen bigarren ziklo hau. 3. etorriko da, espero. Eta, hau da ona izan desazkuela. Eskerrik asko. Eskerrik asko.